Lurra. Natura. Ama lurra. Txikiten amamak hortuko kontuek erakutsi beste zan. Bere transmisioa izugarri baloratu izan dut beti. Barrenean daruet. Bueno, desespero, ezakixo, esertute, horra gora juten nozela, horzela itzela da. Atzera eta horrela bueltaka da bakarri berbetan da. Bero etxien egon izan online txek, desespero eta esertute. Da urten ez jaben, da ez dakin horra joen kotxiaz, da kotxien barruan sartu, da kotxien egon izan da neu esakordetan. Bila pai errosegi egiten jok. Neupen nesesia diokin joat, etxetik urten, da deskargetak horotan adalako, behitu. Da neu esan izena behitu, da egu esakordo nitzunan, holantzik esan uzten, Zera, esan egiten jo pai, zarriken zertu ezinik egoten dela, da gero, deskarga egiten dela, da erresoie itzela. Bakarri berbetan dozu, hau hori bestia. Zeure zerak, inok ustutzu kontestetan, baina zeuentzek, berbain. Hoxe da koro. Ez una. Blanki. Txiki-txikitatik nire baserrizen egon diez artizek, eta orduen beti guztu izatez animalizepe bai. Eta ban bilostxuekin jolasten eta baitaz eta ibilten itzen. Honek, sasi artizok ez diezen. Bielegotan pizetan. Eta eukina bani ja hirugarren semia esan otzen gizonei, nik behizek ez duaz gure. Ganau ondizek, errespeto ondizek sartzen dau, eta nire ardize guztete jatez. Eta gure duaz ardizek. Eta orduan txikero ze gaino zen, 8 ardi. Eta barrizkero, hor ibili gara, ardizekin, eta gero hori. Zenik ikusten dute, ni pixu baten sartute, ituen gonitzekela. Gero ona mendiolara etorren nintzen nien, egon nintzen argi barik, bala urtian. Baina, hoxe, itxe gara bera, 1,4 litru inguru. Gero suprobo bartezen abatziala, holan, fasiltxu edukone matero. Fasiltxu edukone matero. Amantala pagau guzu zor beste batzuk eskaitin. Bai. Da txaketik gendu, Orduan jaten dozu gero, zeuk etxien hartzen dozu zen goza batzuk, badakizu zer jaten da bien. Oine ja, honako denpori ez deseien, esaten duzu, jo. Guztet izatez lorape bai, atzo bibili nintzen horre txina besan batzuk. Orduan bestak goza batzuk etxik gore duaz eta... esaten du, jo, ja baitzak nezitan. Klaro, eltzen da nien biloz denpori eta zeien, ez daukozu zapatu domekarik. Hor daukozu ja, haiketa amaitu hartin jone kampainie, zapatu domeka, goiz arratzalde, betik egon bizara eurekin zeien. Orduan da, izaten dutena, como que esklaba baten bezala, egon bizara eurekin. Fasilien izaten da, 8 ordu lanein, eta gero ja, libre zauz, eta dekozu oporrak, zapatu domeka jai, eta baina bazer zen, guztau egiten maiatzu, ez txatzu egiten nahi gogorra. Enbidana da, guztau. Zeta zabizen, guztau eta gogua zen, eta pozik. Egon geldi. Venga. Hala.
gaztientzako eurrerako zeien, guztauen bizako animalizek eta baserri girue. Da pizkat gogortxue, baina guztau eskero dana egiten da, guztau eskero bakotxa beren lana guztauen bizako. Oso gogorra, gogaztiek ademaz, dauzen moduen oitute eta ikusten dut oso gogorra. Ze hor dediko bizara, klaro, ondo ikinguru bozuz animalizek, goiz arratsalde, hartu bitzezu kargue, eta etorkizune gogor ikusten dut ziet. Gogor, hasi bidabie guztuaz eta guztu bilakie animalizekin eurekin egotie. Ba hori? Hori zelan izileka. Da naturalezia. Ez que estudio egiten duzu, sin más. Nik esaten duana. Nigu mieri beholentxek eta hori zelan datia. Hori holentxion. Etxien, kanpoen, enbidena. Sin ningun ez da. Da guztau. Baserriko asuntu guztau ero zeu espadeko zu bolun zer bat zelan esaten da. Amor propio bat eta aixe esertzeko ezin duzu, ez likein. Hortantzien, ni beti danik, Hoxe usau, beti danik. Nik esatzuena, fabrikara ero zerien beste zer badala. Da hemen, ino guztutzu haintzen. Eiken esposu be, egin barik egongo da, Baina eiken musu, hartzen dozu generua eta, jateko badeko zu, eta badakizu zer jaten duzu genero. Berduri eta genero guztitzea hori da, okeli eta gauza guztitzea. Da neuk pentsau, hoxe, importanti dela, jateko zera be. Erosten dozu, hori jo, erosi biozu eta beste gauza batu, baina konstantzien jateko generue, eso es. Badako zu terren horipe, eskasko dut batzarrezen biziarren, ez teki esenak oso terreno gitxi. Jainti egon beste familiz eukingo dabiz, da, gaur zer guro zue, hauxe eta aizek epini. Horrek ikusten duaznik, horrek errebistetan basarriko zerak eta hortxe zertzen dabiz. Horrek ezelan ipinen dabiezan. Gaurre dauen generu leitxu biero, tomati dana dalakoen. Zie, koniflora, brokolisek, porruek, azalgak, zena hori jebe bai, perejile, da horrek gauzak. Nik esaten duena, nik ekologiko uste izango dana, ekologiko dana dalakoen. Bierra, hoxe, ez dakitzelan, zangakein, jegeroan zangan ez dakitzelan, niretzako ez da hori. Hori gauza guztizi da modie, hemen ez da modaik. Ni neure denpora guztizien, ontsin moruen zertu dut. Nire gure zuepe, olentxek egitea bin, da gupe olentxek egiten du. Teknika barri barik. Dame segitzen du. Onak izango die, nire iztot esaten, Ni kontra den dago, Baina horreko nion, ametu ingo dila. Zego esan duzu negaztie die. Hori ziten dabiz, baina kantza bengo die. Claro, eta gero asko kesteko beste leku baten, bi errezuntu du bezat. Ez dago lehenko moduen. Ez badeko zu, nomaitera zertu bizu. Nomaitera, ebatu emitzezu zeo zeri, eurrera gure bozu zertu. Esaten da inbernadoreko izango da, nik ez dut esaten, naturala eta zera. Baina ez da bardina klasiko pegien. Hau beste zer da. Honek hartzetzu, eurillero, zer guztizek kanpoko zera. Dean, zubota emitzezu gure. Hemen kanpoen leitxuak jotutzu zero, txingo zabrada bat, edurreiten batzute danak, ez, neguko gauza diez, gauza bakoitzak beren zera deko. Tiene su proceso. Nik alekunia izen ez beti, beti eukido saletasun hortuakin, orduan beti eukido tortu txiki bat, beti, mierda, huertas, baina bai, hortu txibak.
Eta gero hemen hasi ginen de prueba. Ama hierbango jat jana, ez dakize, badakize, eta konturatu ginen erako kriston hortua geunkan, eta hasi ginen otarrak itzen. Otarrak itzen, ez dakizen denporara, baina oso gutxi ja asokan gen, ezeka, horrenak koloko emiazan. Eta ziren pixka galduta, eta norbera bertan ikusteko aleginen, ez? Mundu guztiak esatez oskun, zelako gogorra da baserri xan lan itxia, eta mundu guztiak bilurra bakarri sartzez oskun. Eta proba hau ginuan, eta gustora, esaten ginen, proba moguan, eta ez baldin gare gustora bai hasta, eta azkenean oso gustora gara, eta behin hirugarren urtea garea. Nire kasua izan desberdina. Ni ibili nintzen, hasikera batetik, ikasten egon nintzen nien, esaten haben, nik baserri zeukin eta arazu ikusten haben beste pertsonan inguruen, gure abiela lana edo terrenoa lortu edo zeu zerraiteko, eta zeukien lekurik, orduanik esaten haben, nik leku eukin eta baserri zeukin aprobetxau bio terrenoa. Da hori dei hor geratu zen, bini invernadero bat de plantas aromáticas, da horri bilintzen ideiak terreno aprobetxetako eta etxinguruen lan eiteko, etxien lan eiteko asmoaz. Eta gero idei joan jatan, hasi nintzen idea bategaz floristeria zabaltzeko bat, eta izen hori dana. Eta eukinaren lokala eta dana, eta azkeneko momentuen jatesan gauzak urten ondo, eta mutik komentazten, ikusi telebistan, hotzarak eureten etxera, berdu baraski hotzarak, eta dana geratu zen hor buruen. Eta bapatien kruzaiatesan kabliek, eta sartu ginen, a lo loco, invernaderoek erosi bestie, de repente, sei egin, ja kristo montakie, ja enetik talde nahiko handi bat, eta hasi ginen, ja 15 pertsonakin edo zuzenien, sei egin, nigan era baserritarra betidanik, baina baserri zen esnaben egin ezeres, ganera, udan, patatiatara bizanien, era lo que más rabia me daba, esan, egunik eguzkitzuen nien, eta ninguen nagoen joan piztinara edo playara, eta izintetan patatatara biotela, eta kriston amorro motozten. Eta ez nahi nekin ez zebe, soluen. Eta hasi ginen honekin, eta soluen. Da hori, eta ja, 5 urte, daroguz. 2011an hasi ginen, eta 5 urte torreko dielazta. Eta zure etxean amamak edo baserriko lanak itxasituen? Ni etxien beti nintzen dago, amamak, danak, etxe guztizeko. Ni bizi izena zaikila hasta amamagaz edo bai, eta beti egon da movimentu hori, familiza guztizek, orokorrien. Baina, igual, aikiki ama eta nire ama, eizen bat, lan hori egiten. Baina gero gu sartu ginen ja itxiostuen guri solue eta gu biltzen ginen. Haurek ez di esartu gure... Gu solue bedarrakaz, eta ikiketa mama solue bedarra barik, orduen era un poco raro nuestro, baina iztoztuen gure esku. Nik zoz ikusten motor, emongo dan relebo ontan diferentzia bat, nien ez ikusten, edo ez duna ikusten nire burua, lehengo baserritxako andrak imaginatzen zut danan arduradun dana beraien gain hortan. Ez da zaintza hori oso beraien motxila izan bazan moduan. Inkonstientemente daro gu, nik ustot. Baina uste zindu lanketa bat hori zizutegoela, seguro, bueno. Ez baina, azkenien, ni hori momentu bai ez nago hotzarakin, beste bier baten nau, eta mutilek egiten dauz hotzarak eta ogize. Jarraitzen dugu pertsona kopuru bardinaz eta hotzarak egiten. Baina azkenien enkargada, ninaz lotzen dozena gauza, landarak ekarri bidi, ez dakiz erren bida, ninaz atzetin nahi bien hori. Bera da mano de obra, baina nina bilin gestionez. Eta nik bestindet lana, deko jorra gauzoz. Horrein edo pentsau, etorkizun batian, gure buru aldatuta realidade hori aldatuko dugula, ezin dala izan dugula reproduzidu. Eskerronenakin, lehengo amami, baina ezin dala izan dela. Iskaten poderau eta... Agatzeko zu. Anik ez, hori lortu dira. Ez entzunta. Ez entzunta, nauk izan. Familian ardura, hasien ardura, animalien ardura, hortuko ardura. Bestia mano de obra igual bai, baina benetan zaintza lan danak, berak, ingurua zaindu, ez dakiz zer. Nik uste hori dana... ganatu diogula.